Egunon, izenburuan agertuko diren hitz hauek, pentsamenduaren marruskadura, hartu ditut Marina Garcesen liburu batetik, Ciudad Princesa, eta hitzo hauekin hasiko naiz. Ikastea beti da gure erosotasun eremutik ateratzen gaituen desplazamendua. Kezkatzen nau hala ere, irakaskuntza eta elkarbizitza hainbeste urruntzen direnean zabaltzen den amildegiak. Unibertsitateak instituzio gisa, distantzia asko ezartzen dizkio ikasteko beharrezkoa den elkarbizitzari. Lehen, distantzia jerarkikoaren eta irakaslekiko tratu hotz eta zeremoniatsuaren bidez egiten zuen. Gaur egun, espazioen eta denboren kudeaketa konplikatuaren bidez. Unibertsitateen mundu guztia ekoizten ari dela, nor bere aldetik, elkarrekin ikasten egon beharrean. Pentsamenduaren marruskadurak gaur egun hainbat forma arditzake, bai aurrez aurrekoak, bai virtualak, baina ezinbesteko baldintza behar du, jakintza informazio hutsera mugatu ez dadin. Elkarrekin eraiki ahal izatea testuinguruak eta ikaskuntza harremanak. Ez diogu horri uko egin behar, ez da gaur egungo unibertsitatean ere. Horraino Garcés. Eta nago euskal pentsamenduaren marruskadura hori izan genuela Jose Azurmendirekin bere eskoletan. Orduan ez nintzen hortaz konturatzen, baina nago irakasle gisa suabe saiatzen zala adierazten filosofia modernoa ez zela testuekiko jolas hutsala edo autore referentziala. Filosofoak, filosofoekin mintzo, beste filosofoi buruz, baizik eta gure errealitate gordinarekin zerikusia zuen zerbait. Eta hala esan zuen Josek berak gero, elkarri mugimenduaren aldizkarian elkarrizketa batian. Ikaslei beti esaten diet, errealitatea bera eztabaidatu edo ukatzen duen filosofoak hanka sartzen duela. Errealitatea den bezala hartu eta irakurketak egin beharko lituzke, baina errealitatean oinarrituz. Errealitatea interpretatu baino lehen, aukerak egiteko joera handia dugu. Errealitatea bera ukatzeko eta desegiteko. Eta etikaren arloan jarduten dugunok ondo dakigu joera hori ze kaltegarria izan den. Errealitateari arretarik egin gabe, etika bestearen fiskalizazio gisa ulertzen duena. Purutasun bi muturren artean lan egin behar izan dugu. Teoria etikoaren purutasuna eta moralinarena. Hizkuntza analiziaren eta zutabengintza moralistaren artean. Nik beste bide bat jorratu nahiko nuke. Judizio etikoaren bidea ez dena, diskurtsoa edo metadiskurtsoa ez dena, pentsamenduaren marruskadura praktikotik abiatzen dena. Ezen etika ez da munduan zer dagoen gaizki esatea edo ez da hori bakarrik. Bada eta izan da antzinako Greziatik etika ulertzeko beste modu bat. Arreta, autoeraketa eta eraldaketa edo hobekuntza praktika batzuk, komunitate batean egiten direnak. Arretaren etika hori bada zerbait joaten ustea, balio ez duten ideiak eta identitate zaharrak, edo Joseren esanetan mundua geure esperientziarekin begiekin ikusten ikasiz, eta arazoak geure buruekin pentsatuz, ez nundibait inposatu zitzaizkigun eskemekin eta doktrinekin. Aldi berean, arretaren etikak zerbait etortzen ustea eskatzen digu. Bene-benetan garenarekin lotura sakona egiten dugunean, bene-benetan zer axola zaiguna, guretzat balioa edo baliagarria zer den identifikatzen saiatzen garenean, balio horiek gauzatzen dituen etorkizuna eraikitzen dugu. Datorren munduarekin oraindik existitzen ez dena engaiatzen gara. Edo Joseren hitzetan berriro, geure mundu bat behar dugu geu izateko. Mundu horren bertsio asko daude noski, batzuk ez dira oso erakargarriak, batzuk beldurgarriak dira. Horregatik pentsamenduak aurreikusten duen hori, batzuetan poesiaren bitartez ere adierazten da. Ez da kasualitatea, nire ustez, Joseren lehenengo 2 liburuak, biak 1980an argitaratuak,
poesia eta entseilua liburuak izatea. Hitz berdeak izeneko liburuan idatzita dago. Mundu honek ez du hondamendirik merezi. Hain zuzen ere, horrela bukatzen da Joseren poema liburua, munduaren apokalipsian. 56ko belaunaldiko sentimendu hura adiraziz, euskal mundu bat bukatzear zegoen. Baina mundu horrek ez zuen hondamendirik merezi. Eta gaur egun, sentimendu bera globalizatua dugu, klima aldaketa dela eta, baina ez dakit noraino dugun barneratuta. Zerbait hiltzen ari da eta zerbait berria ari da sortzen oraintxe bertan, gure begien aurrean, konturatu nahi ez badugu ere. Klima emergentziaren aurrean, Euskal Herriko edo Kataluniako arazoen aurrean bezala ukazio eta negazionismo ugari ditugu. Askatasuna beti kontzientziaren askapenetik hasten delako, lehenengo urratsa da guk geure buruan sinestea. Baina beldurrak kontzientzia hori ukatzen digu. Beldurrak usatzeko, lehenik eta behin, hitzei diegun beldurra usatu beharko dugu aurretik. Esate baterako, ekipo hitzari beldurra, edo enpresa hitzari beldurra, espirituari, arrakastari. Hitz horiek ez daude modan gaur egungo hiztegi filosofikoan. Baina, ara, hitz guzti horiek erabili zituen Josek. Nun? Bada, jakina da, Gizabere kooperatiboaz liburua, Josek amaitzen duela modu poetiko edo gutxienez literario batez. Aroztegiko batzarrean ipuin anonimoat antxertatuz, eta bertan daude hitz horiek guztiak, ekipo, enpresa, arrakasta, espiritu goitia. Gararen editoriala batean eta Argiako blog batean izan ezik ez dut beste inon topatu ipuinari erreferentziarik euskaraz. Gaztelaniaz ordea ipuina oso edatua dago lehenengo hezkuntzan. Eta galdera da, zergatik gehitu zuen hitzoste narratibo hori Josek? Kongresuaren eskuorrian dioen moduan, agian mito pixka bat, utopia apal bat, eta mundua gure aurrean zabalik edukitzeagatik. Edo agian, liburuaren argudioak bukatuta, narrazioak beste modu batez helarazten diolako mezua irakurleari. Argudioak isiltzen direnean, dosi txikiko mitoa eta utopia ere pentsatzen jarraitzeko lagungarriak direlako. Baina zein da mezua? Bada gogora dezagun istoriotxoa. Behin batean batzar bat bitxia egin zen aroztegian, erreminten bilkura, euren desadostasunak konpontzeko. Baina ez dira ados jartzen lana bestresna hoiek. Hasieran bata bestearen akatsak besterik ez dituztelako ikusten. Orduan, arotza sartu zen, eta tresna guztiak lanean jarri zituen, bere gaitasunak erabiliz. Orduan ohartu ziren norberaren balioaz. Hala bada, ez dezagun gehiago gure alde negatiboetan pentsatu eta ipini dezagun arreta eta gogoa alde positiboetan. Horra hor, ipuinaren ondorioa. Eta gustuko dut istorioa. Baina, noski, bertan arazo bat dago. Ipuinean oso erraza da konponbidea. Aroztegian arotza dagolako nagusi. Eta haren lidergoak beste guztiak lanean jartzen dituelako. Deus ex machina bat da, finean. Baina gaur egungo gizarteak ez du halako lidergorik, ez du halako jainkorik, eta tentazioaz tentazio ez du nahi izango. Ignacio Ayestaranek arazo berbera ikusi zuen bere blogean. Ipuinean, kooperazioaren jakinduria ez da elkarrekin asmatua, baizik eta arotzak azaleratua, hots, kanpoko edo goiko adimen baten emaitza da. Izan ere, arotzarik gabeko aroztegia gara. Liderri gabe, lidergoaren bila. Moralismorik gabe, etika baten bila. Non eta nola topatuko dugu ordea. Behar bada, beste pasarte batean Josek aitortzen zuen moduan. Etorkizunari aurre egiteko, erakunde eta formula sozial berriak imaginatu beharko dira araiz. Nik proposamen bat daukat, baina aurretik ipuinaren beste lezioa azpimarratu nahiko nuke
hori bai, parentesien artean. Ipuinak anistasunaren defentsa inplizitua egiten du. Izan ere, tresnak baliotsuak dira askotariko gaitasunak dituztelako, ezberdinak direlako. Beren desadostasunaren kausa aldi berean beren indarraren iturria da. Kooperazioa baldin badago. Lan banaketa ondo dagoela gauza jakina da, baina askotan mundu akademikoan ahaztu egiten dugu. Batzuek ikertzen dute, beste batzuek irakaslentzan dute zeregin nagusia. Beste batzuek kudeaketari ekiten diote noizbenka, unibertsitateak duen autonomia apur hori mantendu nahian. Eta denak beharrezkoak gara. Liburuak idazten dituena, Josek bezala, eta kontuak egiten dituena. Artikuluak ebaluatzen dituena eta hitzarmenak negoziatzen dituena. Euskal pentsamendua egiteko era eta tresna asko daude eta denak beharrezkoak ditugu. Analitikoak, historikoak, aplikatuak, metafilosofikoak, fenomenologikoak, antzinakoak, erdiarokoak, modernoak, bai eta postmodernoak ere. Ados. Aroztegian ditugu askotariko tresnak, baina nola antolatu arotzari gabeko aroztegia? Zerekin, zeinekin ordezkatuko dugu arotza? Askotariko piezak osatzen duten sistema hori nola abiarazi? Erantzun asko dira. Moralitatearen historia naturalean atzo Juan Ignacio Pérez Iglesiasek azaldu zigun moduan Tomaselok azalpen bat ematen digu. Talde batek bere buruari erronka bat jartzen badio, norbanakoa bakarrik lortu ezin duen helburu batekin, animalia handi bat eizatzea, adibidez, sortzen da nahitasun partekatu bat, eta hortik, eiza elkarrekin egitetik, hortik errua, lotxa eta kontzientzia morala bera. Hipotesi bat da, Nietzsche ez dago hipotesi horretatik oso urrun, baina hipotesi, argi dagoena da, erantzuna ez duela ezer mistikotik, erantzun naturalista da. Eta galdera bera informatikan ere bai, arazo jakina da. Bootstrapping deitzen zaio problema horri, kanpoko ekarpenik gabe bere burua abiarazten duen sistemarena. Sistema horok kanpoko ekarpena behar du. Izan ere, kanpoko ekarpenik gabe ez da sistema autonomorik, ez biologian, ez soziologian. Baina ekarpen hori ez du zertan arotza izan, ez du zertan kanpoko adimen bat izan. Izan daiteke aroztegia bera, praktika zehatz baten bidez bere buruaz kontziente bihurtuta. Autoeraketa prozesu bat da, nun sistemak sistemari buruz ikasi duen, bere burua abieratzeko prozesua aurrera eramanez, eta nolabait sistemaren kontzientzia emanez. Autonomia eta autoeraketa dira interakzioaren bitarte sortzen diren fenomeno naturalak. Baina zeintzuk dira kanpo eta barneko baldintzak, zeinei esker sistema autonomo bat bere buruaz kontziente izan dadin? Galdera hori saiatu zen erantzuten Francisco Varela zientzialaria, eta bere lana jarraitu dute Euskal Herriko Unibertsitatean besteak beste Álvaro Morenok eta Arantxa Etxeberriak. Baita orain MITn dabilen Otto Scharmerrek ere. Guztiek bat egiten dute zera honetan. Kontziente izateko prozesuak aldirela sortu, aldirela landu, bai norbanakoan, bai komunitatean. Eta zeintzuk dira prozesu horiek? Mugimendu kooperatibistaz aparte, prozesu horiek badute zerbait filosofiatik. Ikuspegi materialista batean ulertuko dut hemen filosofia. Alan Badiouren hitzak hartuz, metanoia gisa, gogoa edo bizitza eraldaketa gisa. Badiok esaten duen bezala, subjektu baten eraldaketa zuzena da filosofia, erabateko bihurketa, bizitza aldaketa osoa. Eta horren ondorioz, filosofia erlijiotik oso gertu dago, baina soilik bitarteko arrazionalen bidez, maitasunetik oso gertu, baina desioaren marruskadurarik gabe, konpromiso politikotik oso gertu, baina erakunde zentralizatu baten sokamotzi gabe, arte sorkuntzaren potentziatik oso gertu, baina artearen bitarteko fisikorik gabe,
ezagutza zientifikotik oso gertu, baina matematikaren formalismorik gabe, eta fizikaren bitarteko empiriko eta teknikorik gabe. Horraino badio. Beraz, ezagutza guztietatik gertu, baina ezagutza jakin bat izan gabe, badiuren aburuz filosofia ekintza bat da, inorengandik guztiengana libre zuzentzen dena. Ekintza horren bidez, orduan, zeri erreparatu behar dio komunitateak edo aroztegiak Azurmendiren kondairan, sistema bere buruaz kontziente izateko. Bada, ez etorkizunari, ez iraganari, oraingoari baino. Arlo sozialean ditugu etorkizunaren haziak eta iraganak utzitako lurra. Oraingo honetan zeri erreparatu? Elkarri begiratu eta entzun beharko diote sistemako zatiek. Tresna bakoitza beste tresnei begira. Der Schlüssel gakoa izeneko Schillerren epigraman bezala. Zeure burua ezagutuko duzu besteen jarduera ikusten baduzu. Besteak ezagutuko dituzu begirada zuregana itzuliz. Horregatik, Goetheren eta erromantizismoaren espirituari jarraituz, benetako gizarte transformaziorik ez dago norbaitearengandik hasten ez bada. Barne eraldaketa horretan entzumena lantzea ezinbestekoa da. Ni eta nire moduan pentsatzen dutenei ez ezik, desberdin pentsatzen dutenei ere arretaz eta empatiaz entzun behar da, elkarrekin eremu berria sortu nahi badugu. Eta hori da nire ustez, Azurmendiren moralismorik gabeko etika hori. Bere obran hasiera-hasieratik dagoena. Aitor Zorreluzek atzo erakutsi zigun moduan, hitz berdeak liburuan irakurri daiteke hori. Ze aizba, etzekiagu begiz begi batak bestea begiratzen eta. Elkarrekikotasun horretan, begiz begi batak bestea begiratzean, datza Azurmendiren etika, nire ustez. Horrela, gainera, arotzarik gabe ere, lidergoa posible da, baina oraingo honetan lidergoa ez datorkigu heroi batzuen borroka epiko batetik. Lidergoa etorriko da praktikatik bertatik, parteak osatzen duten sistemari bere osotasunean erreparatzen diotenean, komunitatea bere buruaz kontziente izan dadin. Geure buruari erreparatzen diogula, jakiteko badaukagula geure pentsamendu bat, berriro ere Joseren hitzetan. Hau ez da lorpen erraza, inundik ere, eta filosofia behar du, behar gaitu. Baina filosofoa ez da arotza. Ezagutzaren tresna guztiak ditu eskura, baina bere zeregina ez da tresnen erregea edo liderra izatea. Hori bederen badakigu Platonen garaietatik. Ezin dugu arotza filosofoarekin ordezkatu. Bai ordea, tresna guzti horiek erabili, filosofia den metanoia hori, eraldaketa hori bilatzeko. Eta hori ez du Badiuk bakarrik proposatzen. Charmerrek ere, bere teoria famatuan, filosofia ulertzen du mundu zabalean modu librean edatzen den arlo sozialeko ekintza ikerketa gisa. Arretaren egitura sakonak eta kolektiboak identifikatzeko eta aktibatzeko asmoz. Hau guztia oso abstraktua denez, hobe adibide bitartez azaltzea. Charmerrek miten emaitien garatu den gizarte aldaketarako teknologiaren 5 urratsak aipatuko ditut adibide batzuen bitartez. Eta lehenengoa da, elkarrekin hastea. Argazkian ikusten dena Jose Azurmendi katedraren sorrera da. Bertan daudenok ez dugu berdin pentsatzen, baina egitasmo honen inguruan elkartu ginen, konexioa eginez, aurreritziak alde batera utzita. Praktika komunitate batean lan eginezkero, gure gaitasun honenekin lotzen gara, aroztegiko batzarrean bezala. Bigarren urratsa da elkarrekin sentitzea. Argazkean jarri dut World Cafe ikerketa ekintza bat, iaz Gipuzkoako kampusean egin genuena. Kampusa da gure arloa, gure soroa. Baina zer dago soro horretan? Askotan ez dakigu. Zentzumen organo kolektibo berriak behar ditugu. Elkarrizketaren bitartez
euskal pentsamenduak zer pentsatzen duen jakiteko. Hirugarrena da iturbegia ikustea, eta hau da deskribatzen zailena den urratsa. Ingelesez presencing deitzen diote. Funtsean, azaleratzen den etorkizunari adi egotean datza. Eta argazkian ikusten duguna, hurbia da, baina norberak irudikatu dezala bere paisaia, bere iturria, bere ur jauzia. Henry David Thoreauk idatzi zuen moduan, ur xirripa aintzira honertara edo putzu hartara nundik heltzen den ikusten dutenek, kemena bildu eta erromasaldia jarraitzen dute iturbegirantz. Laugarrena, elkarrekin sortzea. Lauzpabost lagun bilduta asko egin daiteke, baina egin dezakegu eskala daiteken prototipoetan. Bihotza, eskua eta burua lotuz. Ez dadin lan intelektuala soilik izan, argazkian daukagun maisu horrek irakasten duen moduan. Aroztegi batzarrean lana eginez, baina buruz, eskuz eta bihotzez. Zerbait sortzerakoan osotasunetik abiatuz, sistema osoari, integralari erreparatuz. Baina beti ere eskalagarriak diren prototipo txipiak eginez. Elkarrekin garatu. Prototipo horiekin frogak egingo ditugu, azkar eta ausart, emaitzen arabera aldaketak egiteko. Hala egin genuen guk pentsatu jaialdian duela 3 urte. Gehiegi pentsatu gabe filosofia kaleratzeko ekintza sorta antolatuz. Eta aurten argazkian dugu euskal pentsamenduaren etorkizuna. Filosofiara hurbildu diren gazte ero horiek. 3 urtetan egin izan dugu eta urte bakoitzean ezberdin izan da. Feedback hori erabiliz, garatuko dugu eta jarraituko dugu urtero horrelakoak egiten. Beste toki eta arlo batzuetan ere Xarmerren U-teoria erabili izan da euskaraz, Gernikan, Getxon, Gasteizen eta Bermeon egindako hainbat proiektuetan. Baina Kataluniari begira hasi naiz eta bestaldean Portugalen bukatu nahi dut. Os Luziadasi buruzko entseiluan, Jose Azurmendik deskribatu nahi zuen historian herri bat edo kultura bat den fenomeno barneanitz konplexu hori. Bere oroitzapen eta azpenekin, kontzientzia bezala alegia, orokorki nola ozitu eta egituratu ohi den. Egitasmo hori ez da kabitzen ez bere entseiluan, ez da nire hitzaldian ere. Euskal pentsamenduaren ur jauzia behar dugu horretarako. Baina bukatzeko argi dut Joserentzat kultura zerbait bada, kontzientzia da alegia. Bere burua ezagutzen duen sistema autonomoa, errealitatean eta oraingoan kokatuta. Kulturak ez diardu etorkizunaren ezagutzaz, ados, baina azaleratzen den etorkizuna aurreikusteko ezinbestekoa da kultura garatzea. Etorkizuna eraikitzeko ezinbestekoa da kultura garatzea. Zentzumen organo kolektiboetan eta praktika komunitate zehatzetan gauzatzen den kultura, gauzatzen den kontzientzia sistemikoa. Eta horixe da, nire ustez, besteak beste, oraingoaren erronka. Erronkari aurre egiteko, 2 gauza behar ditugu filosofia praktikatzen dugun komunitatean. Hitzaldi honen 2 ondorioak dira, eta hoiekin bukatuko dut. Barrura begira, euskarazko filosofian dauden askotariko belaunaldi, estilo, eskola eta jendea elkartzeko guneak sortu. Eta, aldi berean, kanpora begira, eraldatze prozesuetan aktibo dauden gizarte berrikuntza metodologiak gureganatu behar dugu. Hori dela eta, eskerrik asko Jose, muito obrigado, eta eskerrik asko baita ere, Euskal pentsamenduaren urjauzian, Euskal pentsamenduaren marruskaduran etorriko diren guztioi.